Bueno, gaurko kontsulta nik esango nuke ez dela beste kontsulta bat, ez? Nik esango nuke oso garrantzitsua dela, ez da bakarrik gardentasunari buruz, ez da bakarrik parte hartzeari buruz, baizik eta da, bueno, erabaki bat hartzeari buruz gaurkoa, ez? Eta batez be, gaur erabakitzen duguna, sozialistok, ba, bueno, markatuko du urrengo lau urteak hemen Euskadin, ez? Eta batez be, pandemiari aurre egiteko ze irtenbideak, ze soluzioak mai gainean ipiniko diren. Azken finean, abuztu osoan egon gara lantzen alderdi jeltzalearekin akordio bat, akordio oso zehatza, oso landuta, eta betetzen azkenengo batzorde nazionalean erabaki genuena, eta zen, ba bueno, akordio hori lantzea, hiru ardatz nagusietan oinarrituta, ez? Osasun guztiontzat, ez? Jende guztiarentzat, enplegua eta berpizte ekonomikoa eta inor atzean ez usteari buruz, ez? Horretaz egon gara hitz egiten eta lantzen akordio bat gaur hemen bozkatzen dena eta ni konbentzituta nago militantzi sozialista egongo dela, ba bueno, behar den lekuan, ez? Nik uste dut gure egoera oso larria da eta larritasun horri aurre egiteko ba, behar dira neurriak eta neurri zehatzak eta ausartak, ez?